Bueno, barkatu gaur fallo teknikoak. Jarraitzen dugu, esan bezala. Korean zetretan gare. Vale, egonkor nahi duz zona inguru hau bai, bizkarrezurra, abdominala, lumbarra. Hortarako arnaz hartzen dugu, kostolaterala, eta botatzen dugu ahotik. Pajita batekin bezala bai. Silborra bideratzen dugu bizkarrezurrera, vale? Eta botatzen dugu benien, silborra gelditzen dan tokian bertan mantentzen dugu. Hartzen du berriro arnasketa, mantendu silborra, bota, sartu barrura hau, mantendu bertan, eta horrela 10 errepikapen. Posizio aldaketa, posizio honetan berdina, beste 10 errepikapen, beste posizio honetan beste 10, mantendu, hartu, urrundu gehiago, gerturatu bizkarrezurreruntz, eta beste 10 errepikapen. Eta amaitzeko, zutik errepikatzen dugu. Utzi zorroaren pixua, bai, erortzen, relajau. Bideratu silborra bizkarrezurreruntz. Beste 10 errepikapen. Eta amaitzeko, 4 gutxienez eta 10 gehienez. Hartzen dugu arnasa, teknika berdinakin, eta bota. Jeitsi bezuak, hartu. Errepikatzen dugu. Eta bota. Gogoratu, igoterakoan, bai, teknika berdina, silborra mantentzen dugu, hartzen dugu arnasa, puztu birikixak, eta bota. Vale, ekipo, hau izan da dena, bale? Gogoratu gaur, arnasketan garrantzia, silborra bizkarrezurreruntz bideratzia, eta koronillatik tente, bai, jartia bizkarrezur guztia, ados? Vale? Ez da bularra ataratzea, baizik da, koronillatik tente, jartia bizkarrezur guztia. Hori izan da dena, ekipo. Animo!